Ongi etorria eman nahi dizuet, ikasturte berri honetara. Aurten, hezkuntza lege berriak proposatzen diguna gauzatzeko erronka daukagu aurrean. Aldaketa bakoitza aldi berean, hausnartzeko eta balantzea egiteko aukera da. Garenera eta lortu nahi dugun etorkizunera hurbiltzen gaituen guztia indartu ahal izateko. Ikasturte honetarako gure hezkuntza leloak dio, etxean zaude. Ta honela sentitzen gara. Ta hona iristen zareten pertsona guztiak horrela sentitzea nahi dugu. Ikastetxeak espazio segurua izan behar du, konfiantzazkoa, non ikasleak aske sentitzen diren beren pentsamenduak eta emozioak adierazteko, epaituak edo jasarriak izateko beldurrik gabe. Non hasieratik beren burua onartuta sentitzen duten. Berdin da, nondik datozen edo nolakoak diren. Familia bat garela esatea gustatzen zaigu. Zuek, ondotxo dakizue, etxean unela saiak daudela, baina baita korapilatsuagoak ere, eta batzuetan ordena jarri behar da. Ez da beti erreza guztion beharrak eta nahiak bateratzea. Hau bizitzaren ikaskuntzaren partea da. Are gehiago, gurea bezalako familia ugaria danean. Baina benetan diotzuet, hastea eta zuen seme alaben garapenari laguntzea, proiektu liluragarria eta izugarri aberasgarria dela. Hemen zaintzen jarraitzen dugu, norbera eta baita ondokoak ere. Ta zuek, hala egitera gonbidatzen zaituztet. Etxean, bat ondo espadago, besteak mindu egiten diralako. Elkarrekin indartsuagoak gara, eta zoriontsuagoak seguru asko. Ikasturte bikaina opa izuet.